ziren, adostasunak jaunetarako guztio kalean. Borroka da, baina eurak ere barku zen, asmoa, ja jarri ginen du ere. Fokua jarriz gaur deserrian, dagoen jende mordoan. Sufrimenduak bueltaka darrai, mendeku gurpil zoroan. Errelatoa guda bat dela, izan dezagun gogoan, lendakaria esertzen baita, ekiz jaunaren ondoan, ekiz jaunaren ondoan. Umetan, gure etxeko sukaldean, maiz entzuten nituen zuen izenak, Josi eta Josean, Lasa eta Zabala. Zer gertatu ote zitzaien galdetzen nion nire buruari. Desagertu, zergatik, nola, zenengatik. Orduan, neure buruari egiten nizkion galdera hauek. Urte asko behar izan dituzte erantzun bat jasotzeko. Urte gehiegi. Baina pixkanaka josten joan naiz erantzunen oihala. Lehenik nolakoak zineten jakin nahi nuen. Arruntak, euskaldunak, kirolariak, festazaleak, alaiak, familia xumekoak, edozein gazte bezalakoak zinetela jakin nuen. Gerora, iparraldean errefuxiaturik zergatik zineten jakin nahi nuen. Eta orduan, zuek ere, beste gazte askok bezala, gure herriaren zapalkuntza onartu ez, eta herri aske baten alde lanean ari zinetelako izan zela ohartu nintzen. Gure baitan altzai guzkia, iluna eta izotza, urratu dezaten argia, urtuko duen bihotza. Errepresioak aurpegi asko ditu Euskal Herrian. Eta gatazkaren aktualitatea heriotzek eta presoek irudikatu baldin badute ere, iheslarien arazoa ilunean gelditu da. Euskal Herriko kale eta plazetan presoen argazkien ondoko perfil ilunak bezala. Ez ahaztuak, baina bai agenda politikotik kanpo. Atzerrian bizi izan garenok, modu batean edo bestean Euskal Herrikiko konpromiso militantea mantendu dugu, eta harro gaude horretaz. Maila personal edo humanoan ongi dakigu herrimina zer den. Beti eta beti amestu izan dugu itzulerarekin. Non daude ba munduan zehar barreiaturik dauden 70 ieslari ingururen zailtasunak etxeratzeko? Lege arruntean oinarritutako eta zentzuzkoak diren neurriak aplikatuz,
bihar bertan egin daiteke. Hau da, Madrileko Audientzia Nazionalak gaur iheslarien egoera juridikoaz abokatuei ukatzen dien informazioa zuzen eta oztoporik gabe emanez. Preskripzio epeak normalean kontabilizatuz, bizitza osorako ihesaldia bilakatzeko helburuarekin luzatzeko trikimailurik erabili gabe. Torturaren praktikarekin kutsatuta dauden sumario eta dosier juridikoak indargabetuz. Deportazio zigorrari amaiera emanez. Zigor honek ez du euskarri juridiko eta legalik, eta duela 3 hamarkada baino gehiago indarrean da. Gogoratu ezagun, oraindik badirela 14 iheslari deportatuak. Zentzuzko neurri hauek aplikatuko balira, iheslarien 60%ak etxera itzultzeko aukera izango luke. Besteentzat, politikan eta zuzenbidean erabiltzen den errealitate printzipioa aplikatzea eskatzen dugu. Iheslari eta deportatuen arazoak badu aterabidea. Eta arazo hau ezin da izan politikan variable bat. Ez da izango Euskal Herrian bizikidetza eta normalizaziorik preso eta iheslari bat existitzen deno. Denek badugu zer egin. Soluzioak integrala izan behar du. Segi dezagun lanean, iheslariak eta deportatuak etxeratu arte. Gora Euskal Herria askatua! Eusko Gudariak gara.